taldea udaltegi honen irekierara etorri da eta posi gainera ikusten genuelako udaltegi hau beharrezkoa zela, ez? Baina iruditzen zaigu gaurkoan ere beste elementu bat gogoratu behar dugula, elementu hori da duela lau hilabete auzoari zerbitzu, erabateko zerbitzua ematen zion Kukutza Gaztetxea eraitsi zutela, eraitsi zuela batez ere hainbat instituzioen arduragabekeria. Eta horregaitik salatu behar dugu bere garaian ordezkari politikoak ez genituela hemen ikusi eta bai ordea herria eta auzoak zer zen nahi zuena, ez? Kukutzak zerbitzu publikoa, herritarra, kulturari ekarpena egiten ziona, eremu sozialean ekarpena egiten ziona izaten zen eta udalaren arduragabekeria hutsarekin bukatzea izan zen lortu zutena. Zentzu horretan alkateari gaurkoan mezu zuzen bat bidali nahiko genioke, ez dezala udaltegi hau arazoaren konponbide edo ordezko moduan planteatu. Udalak ez zuen auzoaren mezu argia entzun eta gainera ez zen hemen egon. Gaurkoan argazkia egitera etorri da eta besterik ez. Iraian ordea ez genuen hemen alkatea ikusi. Hori besterik.